Arratsaldeon, gaztengoaz gaurko batzar nagusia. Lehenengoko gai zerrenda da, ohiko osoko batzarrean egindako akta onartzea, atzenengo ohiko osoko batzarrean egindako akta onartzea, bakoitzak zer esateko? Ez, ordin, baiezkoanok. Bigarren gai zerrenda, atzenengo aparteko osoko batzarrean egindako akta onartzea, batemateko zer esateko, honetaz, ez? Baude pare bat akatz uste dut. Baude pare bat akatz. Zein dut. Bata, ustute ulertzen dela nik eskatzen dituala sarreren zenbaki batzuk. Zeo egiten dago hori? Ez dakit esaten. Igual postaz behariko dizute markatuta edo. Bai, gaur hartu behar du. Bale, lasai. Txima zer zainora, Eta gero ere, maileguaren inguruan ere bai, ulertzen da kreditu aldaketa bat bezala eta maileguari egiten zitzaion referentzia, baina kontuan hartzeko hori. Ordin, emoten guar botoa, baiezkoanok. Hirugarren gai zerrenda, alkatetza dekretuen barri emotea, 1989tik 1053ra. Hemen bat dugu zozer, gure argituteko zozer albadot. Bai, 1040/2022. Ez da zekarri. Eta horrekoak. Lehenengo korrin da? Bai, uste baiet. Jartzen du, cumplimiento sentencia. Bai, zeren inguruan da. Taula laburrena. 1040? 1040. Bai. Zer da hori? Hau da, cumplimiento de sentencia, badakizu izelan eukin gendun denuntze bat, cesión ilegal de trabajadores. Horrein urten dau sententzie, urten dau bihargine ja da geuria dela. Hori da. Gure gozuei dokumentazioa eta sententzie daukete hemen, gure gozuei dokumentazioa, jakiteko hori da joanena. Gero bestea beretorriko da, bai... Bala, dino duzu dokumentaziorik. Bueno, eskatu. Bale, ados. Besterik ez dago? Bueno, laugarren gai zerrenda da eskaerak eta galderak. Bai, horre galdera azkar bat da tokiko gobernu batzordearen inguruan. Ikusi dugu azkena urriaren 7 egin zela. Eta da portxo bat jakitea, zein egin zen azkena, tokiko gobernu batzordea. Eta zeba, behintzat guk jaso duguna, eta webgunean dagoenaren arabera ez direz egiten, edo ez direz ospatzen, ez dakit hori zergatik den. Bueno, ez dakit legia pentsatut inola, ez dakit hilabetero, ala 15 egunero, ez dago egiten, sin más, ez dago errezoi, ez daukegu errezoirik. Hemetik aurrera egiten badugu. Zer batzordea ez dut ulertu? Ez, Tokiko gobernu batzordea. Tokiko? Junta de gobierno. Tokiko gobernu batzordea. Ez que nuen ulertu gobernu. Tokiko gobernu ez dizizten. Barkatu. Bai. Aldeginek egingo duguz. Besterik ez badago. Segunetan esan duzu egin duna atzenengoa? Urriaren 7. 7. Bueno, webgunean dagoela, igual egin duzu ere bat ez dut egigo. Urriaren 7. Azkenengoa? Bai. Bale. Ez dago esterik? Ez, eskerrik asko, dagoeko batzar nagusia, amitu da.